Gaurkoan, Donostiara etorri gara, Euskadiko Arkitektura Institutura. Bertan, hirian lehian erakusketa azalduko digute. 1959 eta 1976 urte artean, Italia, Espainia eta Portugal estatuan zegoen etxebizitza krisia islatzen duen erakusketa. Horretarako, Martin Etxeberria arduradunarekin hitz egingo dugu. Datoz! Asko elkarrizketa hau egiteagatik, eta lehenengo galdera izango zen, zergatik da egokia hiria lehian erakusketa Euskadiko Arkitektura Institutuan une honetan zehatz aurkeztea? Bueno, mila esker etortzeagatik institutura. Zure galderari erantzunez, gure ustez, orain bada etxebizitza krisialdia, bizarteko problema nagusietariko bat da, eta guk nahi genuena institutu bezala, zan nolabait erakutsi historian zehar edo azkenengo urteetan, azkenengo 50-60 urteetan ere, beste krisialdi batzuk ere egon direla, eta krisialdi horiei ere erantzun eman zaiela. Orduan, hori zan pixkat erakusketaren funtsezko nagusia. Nola beste momentu batzuetan ere, beste krisialdi batzuei ze erantzun eman zaien eta hori erakustea. Aipatu zu gaur egungo egoerarekin islatu daitekela erakusketa. Hori izan da hasiera batean abia puntu bezala planteatu zenuten galdera, gaur egungo egoera islatzea erakusketan bitartean, edo hori behin erakusketa planteatu zenutenean ikusi zenuten lotu zitekela? Erakusketa berez Bartzelonatik dator, duela 3-4 bat urte Labirreinan zentroan egin zen, eta momentuan ere bazegoen nolabaiteko etxebizitza krisialdia, baina zen gaur egungo modukoa. Orduan, berez, komisarioek, Moises eta Mariak erakusketa planteatzerakoan, beraien intentzioa gehiago zen, etxebizitza krisialdietan kolektiboki pertsonek nola erantzun egin dieten, eta zer esperimentu kolektibo sortu izan diren, hori pixkat aztertzea. Eta guk institutura ekortzerakoan, erakusketa buruan genukan, eta nola eta gaur egun krisialdia geroz eta areagotu egin den, hor bai guk, onera ekartzeko erabakia bada krisialdiare, horrekin erantzuna, ez erantzuna emateko baizik eta horren inguruan, hausnarketak bultzatzeko. Gero aurrerago erakusketan erakutsiko diguzu, baina aukeratu zute zehatz-mehatz Italia, Espainia eta Portugal herrialdetako kasuak 1959 eta 1976 tartean. Zergatik data horiek eta zergatik 3 herrialde horiek bakarrik? 3 herrialde, guztiak Europa hegoaldekoak dira, eta erabakia ez da inbeste herrialdei buruzkoa, baizik eta momentu politiko edo erregimenei buruzkoak. Aztertzen dena da nola Italiako gerra osteko sortutako errepublika berriak nola ematen dien erantzuna, hau da, errepublika demokratiko demokristiano batek nola ematen dio erantzun bat etxebizitza krisialdiari, Espainiako diktadura, Francoren diktadurak nola ematen dio, ze erantzun ematen dio etxebizitza krisialdiari, eta azkenengo kasua, segurunek bereziena, ze arraroena da, orain, sistema politiko mugatuenetarikoa da, errevoluzio batek, iraultza batek, ze erantzun ematen dio. Horregatik, periodoak, urteak ere horiek dira, sortu berri den Italiako Errepublika, Espainiako diktadura 50-60 urteetan zer, eta Portugaleko justo iraultza eta gero eta konstituzioa onartu baino lehen, hor gertatzen den transizio edo revoluzio periodo horretan, zein dan edo ze prozesu jartzen diren martxan, baita ere, erantzun horiek bilatzeko. Gero erakusketa bai, ikusi dugu osatu zutela herrialde hauetako hainbat erakundekin. Nola izan da prozesua material guztiak jaso edo artxibo guztiak jaso eta izan duzu arazorik edo norbaitek uko egin dizuen materiala hona ekartzea?
Orokorrean, material guztia instituzioena erakunde eta artxiboetan dago gordeta, batzuk ere familiarrak badira, zenbait bizpahiru artxibo familiar, baina orokorrean ez da arazo handirik egon. Nolabait ere erakusketa ja zehatua zegoen, orduan material guztia komisarioek bazekiten nuntzegoen, zeintzen beraien referentziak, eta nori eskatu behar zitzaion. Orduan horrek asko errazten du erakusketa montatzerako garaiko lana, eta azkenean koordinazio eta ofizina lana da, guztiei erantzun ematea, eta gero azkenean erakundeak badira, Pariseko Pompidou, Estatu Batuetako MoMA, Italia, Espainia eta Portugaleko erakunde ezberdinak, orduan bakoitzak bere prozedurak ditu, eta azkenean prozedurak biltzen dituzuan heinean, hor gertatzen da, gero batzuk azkenean reproduzioak egiteko pagatu behar dituzu, hor bago nolabaiteko nondik norakoak, baina lana da, ez dauka beste gauza handirik. Eta gero, ikuslari begira, bisita edo erakusketa ikustea etortzen denari begira, hiria izateko eskubidea eta arkitekturako eskubidea aldarrikatzen ditu erakusketak, edo behintzat egoera bat islatu nahi du. Nola itzuli daiteke aldarrikapen horiek gaur egungo errealitate politikora? Zein izango zenituzke diala puntu aipatzekoenak erakusketan islatzen dianak? Azkenean, erakusketan ikuste dut, zentzu horretan bultzatzen duena da erakustean nola behetik edo jendearen bai mobilizazio, kooperazio edo batzearengatik edo kolektibitatetik bultzatu daitekeen oso regimen ezberdinetan, bai diktadura batean, bai demokrazia batean eta bai revoluzio batean, nolabaitek bertako agintariek kasu egitea eta beraien baldintzak edo beraien eskatze dutenak lortu daitekela. Azkenean, kolektibitateak badaukala oso kapazitate handia eskaera horiek burutzeko eta aurrera emateko. Baita ere berdina, Portugaleko kasuan eta beste kasu askotan ere frustrazioa ere ikusten da, askotan batzuetan aurrera ondo burutzen dira eta beste batzuetan porrot egite dute, eta biekin uztartu behar dira nolabait. Aipatu zu hor frustrazioaren sentsazio hori edo hori islatu nahi bisitariak etortzen dira, hori islatu nahi duzue edo bisitariak zein memoriarekin ateratzea nahi duzute erakusketa honek. Hau da, behin hemendik ateratzetakoan eta behin bisita egin dutenean, nahi duzute hor pentsamendu kritiko bat sortu bisitatu duen hola behintzat aldarrikapen sozial egiteko edo bakarrik erakustearekin nahikoa da? Ez, nik uste erakusketak badaukala hor aldarrikapen politiko bat nun guk bultzatu nahi duguna da jendeak konturatzea nola komunitatean lan egiterakoan gauza asko lortu egitezkeen eta batzuetan ere porrot egiten balin badezu beste kasu askoetan gauzak lortzen direla eta aurrera ateratzen direla. Eta gero, bukatzen joateko lehen zati honekin, erakusketaren inguruan, nola salduko zenuke erakusketa ezagutzen ez duen horri eta zergatik etorri beharko luke eta zein izango litzateke arrazoi nagusia? Nik uste arrazoi nagusia izan daitekela gaur egun agintari eta jende guztia telebistan eta edonon etxebizitza krisiari buruz zein den zer egin behar den edo zein den diren soluzioak saldu edo hoiei buruz hitz egiten ari baldin badira, erakusketa oso interesgarria da ikusteko nola egon diren beste momentu batzuetan, beste krisi batzuetan ze erantzun eman zaie eta erantzun horiek zeintzuk izan diren onak, zeintzuk izan diren txarrak eta bertatik zer ikasi daitekeen, seguruenik Portugaleko errevoluzioko kasu interesgarrienak ezin dira gaur egun martxan jarri, baina hala ere hortik zeo zer ikasi daiteke, baita ere Espainia eta Italiakoak, azkenean hain dira kasu ezberdinak eta hain dira hainbat kasu ezberdin, guztietatik zerbait ikasi daitekela eta horrek gaur egungo eztabaidarako askoz ere baliabide gehiago ematen zizkizu. Ildo horretatik jarraituz, esan daiteke agian komunikazioek ez dutela arazoa behar bezala islatzen. Erakusketa honek praktika moduan beste modu batera erakutsi dezakela pentsatzen duzute? Guk zentzu horretan gaur egungo azkenean
erakusketa hau artxiboko erakusketa bat da. Osea, orduan gaur egungo arazoetan ez gera sartuz, ez gera sartu naiz, nolabait ere bertan ari direnak badaude beraien soluzioak ematen, eta bueno, jende asko dago horri buruz pentsatzen. Orduan guk uste dugu, institutuaren hitza ez dela beste soluzio batzuk bilatzea, bueno, eztabaida badago, ez dago guk azkenean nolabait erakunde bezala nahi duguna da eztabaidak sortu. Orduan, eztabaida mahai gainean dagoenean ez daukagu inongo beharrik gehiago bultzatzeko. Baina bai oso interesgarria ikusten genuen, instituzio bezala ere, memoria jasotzen dugun heinean, ikustea eta esatea, orain eztabaida hau da, kontestu hau da, testuinguru hau da, hauek dira gaur egungo arazoak eta gizartea, baina, egon dira beste batzuk, gogoratu ditzagun, eta eaz beste osterik hasi dezakegun beraietatik. Eskerrik asko elkarrizketa emateagatik, eta orain bigarren zatian ikusiko dugu, erakusketaren nondik eta zein autore eta egileen obrak ikusiko ditugu. Horren gaude Italiako gunean, Italiako obren gunean, zer kontatzen dezute edo zer ikusi dezakegu hemen? Guneak edo herrialdeak baino hiriak, ze azkenean Italia, Espainia, Portugal esaten dugu, baina azkenean Roma, Madril eta Portoko kasuak aztertzen dira zehazki. Eta Italiako honetan, kronologikoki ordenatuta daude, Italiakoa da lehenengo kasua, nun aztertzen dira, pixkat bai Italiako Mussoliniko diktadurak eta gero gerraosteko errepublikak, zein izan diren etxebizitza sozialaren inguruan izan dituzten ereduak, no? Eta hor, agertzen dira, nolabait borgatak direla fascismoak egite dituen txabola edo etxola sistema batzuk Erroma inguruetan, eta azkenean badaude plano batzuk eta argazki asko, nun ikusten dira nola oso txabolak diren azkenean, badirudi ere askotan argazki askotan beraiek edo biztanleek eraiki dituztela, baina ez da horrela ere, gobernuak eraikitakoak dira, hain dira egoera txarrakoak, eta oso ondo ikusten da. Eta nolabait horri erantzun emanez, Republikako gobernuak martxan jartzen du Inakasa plana, izango dela Europa hegoaldeko lehenengo etxebizitza plan soziala. Eta, pixkat baita ere fascismoak egindako etxeak ikusten dira nola dira oso arrazionalak, karratuak, errepikatuak, orduan nolabait gobernuak nahi duena da itxura hori aldatu, eta baita ere bizi batzen da askoz ere gehiago betu, eta lehenengo aldiz eskatuko die Italiako arkitekturu onenetako etxebizitza soziala egitea, eta hor badago irizpide aldaketan. Hala ere, badago beste parte hau ere, Pasoliniren artikulu batzuk daude bertan, nun Pasolinik kritika egiten dio fascismoaren aukerari, eta baita ere errepublikakoari. Azkenean berak esango du nola, ikusten dira bideo bat da, badago intentzio bat hortik aldentzerakoan, baina azkenean, sistemakidikoki etxebizitza asko egiterakoan gertatzen denen erreproduzio edo berdintasun horrek Pasolinik esango du gizartearen ezberdintasunak suntsitu egite dituela. Hemen adibidez ikusiak zakegu izenburua irakurta una bita violenta, igual ikusleak pixkat pentsa dezake kritika edo bintzat eskribapena egiten gogorra izan etekla, ez? Azkenean berak erakusten du nola arkitektura xume honetan violentzia dagoen, no? Azkenean jendea bultzatzen dezunean oso kondizio txarretan bizitzea, beraiek ere, azkenean bizitza aurrera doa, no? Eta bertan ere jendea biziko da, eta Pasolinik idatzitako liburuetan, Ragazzi Vita edo Vita Violenta, ikusten da nola hala ere hor bizitza eta jendeak aurrera egiten duen, eta poza eta zoriona badagoen, baina berak esango du nola, kondizio hauetan bizitzera bultzatzea ere, hor violentza implizitu bat dagoela, eta hori nolabait horri buruz hitz egin nahi du. Gero testuak eta irudiaz gain, bideoak edo proiektzioak badaudela ikusi dezakegu,
irudiekin edo mugitzen dian bideoekin eta hola, zerbait gehiago nahi zute pentsarazi ikuslean edo? Bueno, azkenean guk saiatzen gara, arkitektura institutoa gea, eta bereziki erakusketa honetan arkitektura dokumentu asko daude, baina azkenean arkitektura modu askotatik erakutsi daiteke, no? Eta zenbait eta aniztasun gehiago daukazun, erakusketan jartzen dituzun elementuetan, askoz ere interesgarria izango da. Eta adibidez, hemen ikusten den bideoa, material guztia historiografikoa da, ez da erakusketarako sortutakoa, erreprodukzioak badaude, baina denak garaikoa da, hau da, bideoa, Italiako gobernuak Inakasa programa edatu edo publizitatu nahi duenean, bideo hau sortzen du, baita ere, gaur egun bezala, komunikazioa politikoan egindako aurrerak saltzeko, bideo horiek egiten dira, eta pixkat ikusten da nola horren aitzindaria izan daitekeen. Gero ere, badauzkagu, beste Inakasa proiektuko bi eredu daude aukeratuta, Tuskolano eta Tiburtino, eta horietatik bada material zehatzago arkitektoena, planoak, maketak eta argazkiak. Behin Italiako ikustea, hemen paretak bai kolorez aldatzen diala ikusten dugu, arroz batetik gris batea pasatzen geha. Honek zeu esan nahi du, o ze ikusi dezakegu hemen? Pixkat hor Inakasako arroxa badaukagu kartel bat Italiako gobernuak jartzen duela plan hau martxan jartzen duenean, arroxa kolorekoa egiten du, orduan pixkat hortik dator kolorea, eta gero Espainiakoa diktaduran sartzen geranez, pixkat grisaren erabakia da hori ere. Eta hemen beste pieza hau dago, pixkat Inakasaren bideoarekin kontra egiten duena, nun ikusten da nola Inakasako bideo hori umeak eta beraiei etxebizitzak ematen zaizki, eta bertan etxebizitza horietan ikuste dituzten aurrerapenak nola disfrutatzen dituzten, eta pixkat hori beste pieza honekin aurka egiten dio, ze hau da, Madrideko inguruan zeuden txabola agrupazio edo auzo guztiak diktadurak interes gehiago zeukan hasiera batean beraien baldintzak hobetu baino, bertan zeuden biztanle guztiak ondo kontrolatuta izatea. Orduan, 1950 urtean sortzen du zenso infravivienda, pixkat hori, ikusteko etxola bakoitzean nor bizidan. Eta, kriston artxibategi bat sortzen du, bakoitzak fitxa bat dauka, gainera bertara juten dira, sarrera guztietan argazkia ateratzen dieten bertan dagoen etxeko Andreari, eta guztiei zenbaki bat jartzen diete, pixkat iaia polizia fitxak bezalakoak, hor ikusten da nola, diktadurak pobreziaren kriminalizazio hori bultzatzen duela nola bai. Pobrea izateagatik arazoak emango dituzu, beraz kontrolatuta izan behar zaitugu, jakin behar dugu zenbatu medituzun, zure anaiak, zure senideak ere bertan bizi baldin badira, eta hori da daukan interes nabarmenena. Eta pixkat horren inguruan sartzen gara beste piezatan, nun ikusten da lehenengo agrupazio hauetan nola beraiek ikuste duten elkarlanean, elkarrekin lanean hasterakoan eta kooperatibak sortzen hasten dira, bai elektrizitatea lortzeko eta hor hasten dira lehenengo ekarpenak, pixkat kolektiba elkarrekin lanean hasterakoan. Hemen berrio jarraitzen artxibo hauekin, esan dezakegu paralelismo bat dagoela Auschwitzen kontzentrazio esparruetan, bakoitza zenbaki batekin eta presoen modura tratatzen zituztela bertako jendea. Bai, ikusi daiteke hori hemen ere, hori Italian ere Pasolinik esaten du, baina berdina da. Pasolinik ez du esaten hainbeste tratamenduarengatik, baizik eta itxurarengatik, konparatzen ditu txabola horiek hain rektoak eta denak barrakoiak bezalatan bizitzen konzentrazio kanpoetakin. Baita hemen berdina da, ez hainbeste eraikutzen gatik, baizik eta hori, kontrola eta fitxak eta dena oso zehatz kontrolatuta izateagatik.
Portugalko gunean gaude, azken herrialdea, Oporto hiriaren isla da. Hemen ze ikusi dezakegu, Portugaleko zein egoera islatzen duzute? Bueno, Portugaleko kasu bereziena da, ze azkenean oso arraroa da, iraultza gutxi daude, iraultza gutxi, epe gutxikoak izaten dira, eta, iraultza bitartean Portugaleko gobernu provisionalak egiten duena da etxebizitza programa bat martxan jartzen du, beraiek badaukatela baiteko ambizio hori, nun ikusteko, provisionalak era oraindik, baina hala ere gauzak egin ditzazkegu. Eta orduan, programa horretan oso berritzailea nolabait, iraultzailea ere, ze azkenean beraiek bultzatzen dutena da nun moradoreak daude, moradores, portuguesez, eta horiek aldarrikapenak dituzte, lurra bilatze dute, eta beraiek juntatzen dira brigadistekin, brigadistak normalean arkitektuak izaten dira, eta arkitektuek laguntzen die moradore horiei etxebizitza proiektuak egitea. Orduan, proiektu hori gero gobernuari aurkezten dizkiete, eta gobernuak lur hori liberatze dute, beraiei ematen die, etxebizitza horiek eraikitzeko, normalean, elkarrekin eraikitze dituzte, gobernuak ere dirua jartzen du, baina oso prozesu behetik gorakoa izaten da, no? Eta, honen gauza nabarmenena da, 56 hilabetetan, oso epe gutxian, 140 proiektu eraikitzen direla, 140 auzo edo etxebizitza promozio, eta 70.000 baino familia gehiagok etxea lortze dute. Gobernu provisional batetarako eta 56 hilabetetarako oso zifra onak edo gutxienez nabarmenak, no? Eta, hemen pixkat erakusten direna horiekako 3 proiektu dira, Sao Victor, Antas eta Leal, eta 3 hauek aukeratzen dira, ze bakoitzak 3 arkitekto ezberdinek bultzatzen dituzte, haietako batek Álvaro Siza gaztea den bitartean, gero Álvaro Siza Portugaleko, Prizkerra, arkitekturako novela jasoko du, eta Portugaleko arkitektorik famatuetakoa izatera iristera izango da. Eta, pixkat hor ere dago hor ikusteko, nola bere formazioa mundu honetatik datorrela, baita ere berak manifestu bat idatziko du, esanez, brigada hauek edo prozesu hau nola eman behar den ezanen, ez zein da pixkat filosofia, eta, hiru kasu hauek dira hemen agertzen direnak, ze badago ere, gertatzen da, Sahal prozesu hau bukatzen denean, beraiek Italiako arkitektoei Sahalen gertatutakoa erakustera joango direla, bertara ingo dute bidai bat, eta 3 hauek egite dute bidaia. Eta, panel batzuk sortze dituzte, hor daudenak, hor ikusi daitekenak, proiektu horiek Italiako arkitektuei erakusteko. Orduan pixkat hori izan da mengo irizpidea. Gero, proiektu eta aparte, ikusi daitekeena da ere, iraultzaren edo revoluzioaren inguruko gertatu izan ziren beste mugimendu batzuk. Adibidez, telebista batean dago Nome Muller programa, nun Portugaleko telebista publikoan, zinekipa, bi periodistak, bi neskak, egingo dute programa bat 15 egunero, nun emakumearen inguruko arazoak esklusiboki tratatuko dira, no? Orduan tratatzen dira bai abortoa, organizazio familiarra, lana, asko, eta horietako bat izango da etxebizitza. Eta, programa ikusi daiteke da izan, da hor ikusten da, egite dituzten entrevista edo lana, egite dutena da tratatu nola emakumeak ze paper dauka Sahal prozesu guzti honetan. Bai ze emakume arkitekto dauden edo baita ere zen baterako nola parte hartze duten emakumeek etxebizitza horien aldarrikapenetan. Eta, gero ere beste material guztia, arkitektura materiala ez dena, kartelak eta manifestaldietako pankartak, azkenean dira nolabait, Sahal prozesu honetan batez ere
Portugal iparraldeko zonaldean, arkitekto batek guzti hau dokumentatu egingo du. Eta, bueno, berak badauka nola baiteko dokumentazio gune bat sortzen du, nun kartelak, pankartak, argazkiak eta bertan gertatzen den guztia jasoko duen, eta, bueno, gaur egun da prozesu honetako artxibo nagusietako bat, no? Eta hor, ikusi daitezke iraultzako kartel ezberdin, manifestaldietako pankartak etxebizitza eskatzen, edo baita ere horko bitrinan ikusten dira pegatinak, manifestaldietako volanteak, edo asambleatako botazioak, eta hor sortzen den material guztia. Mi esker elkarrizketatik eta hurrengo arte. Mi esker. Onarte ikusi beharrekoa. Eskerrik asko Euskadiko Arkitektura Institutuari eta hurrengo arte.